Pasaden astean ospatu da iruran bosgarren kirol eta kulturastea. Hamaika ekintza antolatu dituzte aurtengoan ere, baina azpimarragarri eta nagusiena igande goizeko herrikrosa izan da. 130 pertsona inguruk parte hartu dute, eta gustura azaldu dira antolatzaileak. Ba, ondo, 130 pertsona inguru gerturatu dira eta gustora gaude. Aurrak ere desente genituen aurten eta gustora, giro bikainean gaina, osake, ondo. Bertakoak dira izen emadutenak ala kanpotik ere etorri dira? Ez, izen ematea iruraz gain baiara zabaltzen dugu eta ba, ikasti, inguruko ikastetxeetatik ba, apuntatzen dira eta gerturatu dira. Ibilbidea herrian zehar izango da? Bai, guztia egiten dugu herrian zehar, adinan arabera ba, ibilbide motzagoa edo luzegoak eta bai, dana herrian zehar egiten dugu. Bueno, aurten modu honetan egiten dela, lehenago beste formatu batzutan eginda, baina bosgarrena dugu eta gustora gaude.